dira lanean eta azkenean lortu dugu eskualtzale batzuk udaletxean sartzea. Biba hoie! Gure Makin eta Xalbado itxuratzen duten erraldoia sartu gori da plaza. Urulariak eta enkazteak, zilanteak beste jatorri bat dute.
gata, gata. Pita de asco tú, Ya tu no, niño. Vai, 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 vai. Cuenta más, cuenta más. Vale, tío, va a pintar de nada, puta, Va a meter tu jate de lata, igual que tío, se va a entrar. Pita de tu asco, Está caduciendo el demasiado, ¿no? Ya está en tu discato, ¿no? Dena pixkat, Gustua emateko gero arratsaldean joateko. Beraz hasiko gira, herriko arrola dantza tapeko gaztekin, eta horiek espela txarangak lagunduri, eman ondute lehenik gabota dantza. Ana, herdeo, no está pasando nada.
tanta caleta, no se puede estar. Se chalo viva danzario hier e sta per entrare al baileia anzi da me ora ditoko baiorri alauseko makinaria eta beren trebatzailea Albert Zaldunbide zuei makinaria. Txalo Ondiba, anauze baito bito motiraria eta Txalo Ondiba bere nire kasbea, handek zaldu miri.
Tabernero. ¡Opa, viva su!
Txalba hundi bat, Bagoizko dantza taldeari eta gaiteruei. ¡Está ocurre!